Bermeoko pentsiodunek elkarretaratzea burutu dute Bermeoko Iberdrolaren egoitzaren aurrean. Tarifaso elektrikorik ez goiburupean. Argindarraren tarifen gorakada salatu dute pentsiodunek. Tarifaso maila historikoetan egotea lotzagarritzat jotzen dute. Eta urriaren 8an itzalali elektriko masiboa eta burrundada deitu dute gaueko 10:00 10:30. Arantxa San Pedro, Bermeoko pentsiodunak. Diru sarrerak dituzten pertsonoi eta pensionistodunei pobrezia energetikoa osta bizitzera eramanez. Bitartean, enpresa elektriko handien monopoliaren mozkinek gora egin dute, modu eskandalagarrian. Hala, 2020an Iberdrolak 3.600,7 milioi euro irabazi zituen. Endesak 1.384 milioi euro. Naturgik 290 milioi euro. Eta EDPkak 556 milioi euro. 2020an urtean beraien aurreikuspenen arabera lortuko dituzten irabaziak iazkoa baino handiagoak izango dira. Fatura elektrikoa murrizteko gobernuak hartutako neurri aringarri bakarra beza 21%tik 10% jaistea izan da. Baina horrek 8 eta 12 euro arteko aurkezpena txiki bat baino ez du ekarri. Iazko uztailetik urtengora faturaren igoera bataz beste 28 eurokoa izan da bitartean. Neurri horretatik harago gobernuak oinarri gutxiko promesa besterik ez ditu egin. Estatuan energiaren oligopolio horiek lortu dute elektrizitatearen ekoizpena eta merkatua erabat privatizatzea eta kontsumitzailei aplikatu beharko prezioak erabakitzea. Horretarako, PP eta PSOE alderdi handien onespena izan dute. Izan ere, alderdi horitako agintari asko elektrizitate handi honetan birkokatuak izan eta izaten dira. Euroko soldatak izan da. Energiaren prezioen arazoak egiturazko neurriak eskatzen ditu monopolio elektrikoa deuseztatzeko. Zerbitzu elektrikoaren publifikazioa bultzatzea, ekoizpena eta merkaturatzea dezentralizatuz. Energiaren gehieneko prezioak finkatzea eta akziodun etekinen banaketak eskandalagarria murriztea. Energiaren kostu merkatzearen mesedetan.